Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur proportzioak eta ehunekoak ikusiko ditugu. Bideo honetan gako hauek bete beharko ditugu. Hemen ikusten dugunez hasierako kantitate bat ematen digute. Hemen ehunekoa, hau da, kantitate honen ehunekoa kalkulatu beharko dugu eta azkenean emaitza jarri beharko dugu. Beraz, lehen kasu honetan 300 izango litzateke hasierako kantitatea, eta esaten digute 300 ehuneko 24a kalkulatu behar dugula. Beraz, hau egiteko hiruko erregal bat erabiliko dugu. Esango genuke 300 ehuneko 100 dela, eta ehuneko 24 barkatu, jarriko dugu ehunekoa, zuek ondo jakiteko, isa izango da. Beraz, hau hurrengo komoduan despejatu egiten da. Isa izango litzateke 24 bider 300 zati 100. Hau egingo bagenu kalkulagailuakin markatu, izango litzateke 24 bider 300 zati 100 berdin 72. Hau, modu agur egiteko ikusten dugunez, bi zero hauekin fan leikiela. Beraz, hau izan ezateke gauza bera. Beraz, azkenean, euneko 24a izango ezateke 72. Bigarren, adibide hau, esaten digute, 607 markatu eta hogeiren euneko 16 kalkulatu behar dugula. Hemen berdin, izango genuke 720 izango litzatekela euneko 100, eta 16a izango litzatekela isa. Beraz, isa izango litzateke 16 bider 720 zati 100. 115,2 izango litzateke. Ez dut dana egingo, dakizuelako beti hau gurutze bat izango baritz bezala egiten dala, ez? Eta isa beti goian eta bakarrik egon behar da bera. Beraz, hemen izango litzateke 115,2. Orain, 54 euneko 12 kalkulatuko dugu. Hemen berdin, izango genuke hemen lehenengo hasierako kantitatea jartzen dugunez, 54 12 barkatu, esan dut. 54 izango litzateke euneko 100 barkatu, eta euneko 12 izango litzateke isa. Beraz, isa izango litzateke 12 bider 54 zati 100. Berdin, 6,5 guzio gara bera. Hemen jarriko genuke 6,5. Gutxi gora bera. Hemen ikusten dugunez, hau aldatu egiten da. Hemen, ematen digute hasierako kantitatea, eta gero ematen digute bukaerako emaitza. Beraz, hau berdin egiten da. Hiruko erregala aplikatuko bagenu, jakingo genuke 3a euneko 100 dela, eta esaten digutena da, kalkulatu behar dugula 0,3ren proportzioa. Beraz, hemen jarriko genuke 0,3, eta hemen isa. Zergatik nahi dugulako kalkulatu zenbat den 0,3ren eunekoa. Beraz, hau egiteko hemen berdin. Ingo genuke isa izango litzateke 100 bider 0,3 zati 3. Beraz, 100 bider 0,3 zati 3 berdin 10. Beraz hemen 10 izango litzateke. Hau berdin egingo bagenu, ikusiko genuke emaitza 0,3 dela. Orain hemen ikusten dugunez ez digutela ematen hasierako kantitatea, baizik eta ematen digutela proportzioa eta bukaerako emaitza hemen. Bukaerako emaitza eta proportzioa. Hemen berdin, hiruko erregala kalkulatuko dugu. Esango genuke isa dela euneko 1, zergatik ez digutelako ematen hasierako kantitatea, baizik eta ematen digute proportzioa eta emaitza. Hemen beteko ditugu biak. Eta jarriko dugu euneko 15 dela 5.
Beraz, hemen berdin. Egingo genuke. Isa berdin. Bost bider 100 zati 15. Ikusiko genuke hau dela. Beraz, hemen jarriko genuke 33,3 periodo. Gogoratu ikurra esan duela da, periodoa da. Hemen berdin, ematen digute eunekoa eta emaitza. Beraz, hemen berdin egin barko dugu, hemen jarriko genuke isa kalkulatu nahi duguna euneko euna dela, eta hemen esaten digute euneko 30 dela 100. Beraz, hemen isa izango litzateke 100 bider 100 zati 30 300 da 33,3 barkatu. Beraz, hemen jarriko genuke, hau esabatuko dut, ondo ikusteko, 0,3. Beraz, hau dana esabatuko dut, goian idatzi ahal izateko. Eta azken bi adibideak egingo ditugu. Beraz, izango genuke, hemen, berdin, esaten digute, hemen azkeneko emaitza 24 dela eta eunekoa 30 barkatu. Beraz, isa izango izateke, nahi duguna kalkulatu, euneko euna izango izateke. Hemen, ikusiko genuke, 30 izango izatekela eunekoa, eta azkeneko emaitza ikusiko genuke 24 dela. Ben, isa izango izateke 24 bider 100 zati 30 80. Hemen 80 jarriko genuke. Eta azkeneko emaitza. Hemen berdin. Esaten digute hasierako kantitatea eta bukaerakoa. Beraz, kalkulatu beharko dugu zein dan proportzioa. Beraz, hemen 405 izango izateke euneko euna, eta hemen esaten digute bukaerako emaitza dela 100. Beraz, isa. Isa kalkulatzeko, ingo genuke 100 bider 100 zati 100 bider 100 zati 405, eta ikusiko genuke emaitza 24,7 dela gutxi gora bera. Hemen jarriko genuke 24,7 gutxi gora bera. Beraz, hau izan da dana. Gogoratu nola egiten dan proportzioak kalkulatzerakoan, eta ariketa gehiago nahi badituzue, behan estekan utziko dizkizuet ariketa pare bat, eta gogoratu, ezaioz ezaretan eta web orrian jarraitu jakindun.